Bueno, gaurkoan igandez jarraituko dute alderdiek hauteskunde kanpaina betean bistan denez. Agian itzale egingo dio atzokoan Athleticen garaipenak, baina tira, ea ba zer moduz doan kanpaina hau. Oihana Etxebarrieta, EH Bildu, kaixo egunon. Kaixo, egunon. Bueno, ez da izen bateraino egingo dion itzal. Gaurkoan pentsatzen dut, zuen ekitaldietara joaten diren bat baino gehiago Athleticeko kamisetarekin joango dela. Zalantzari gabe, eta bai. Izugarria egingo dio, normala da, gainera ez dakit, atzoko gauak luze jozuen, orduan gerturatzeko ere zailtasunak izango dituzte batzuk, ospakizunak luze jozutelako, baina bueno, Bizkaian gainera bai, izugarria izango du, baina balio dezala puntxonek eta ez, emozio positibo guzti hauek ere bai, Athleticek hainbeste denbora eta gero berriz lortutako garaipen hori ere bai, eman dadila beste espazio batzuetan eta politikoki ere Bizkaiara eta Euskal Autonomia Erkidegora aldaketa bat etor daitekeela ospatzeko, ez? Apirilaren 21ean. Zer moduz hasi da kanpaina? Ordu batzuk pasa dira, bueno, lehen asteburua honakoa, ez sentsazio dituzu? Ba oso onak, gu gogotsu geunden ja momentua hobai egatzeko, esaten genuen, ez? Aurreko kanpaina gainera geroz eta luzeagoak egiten dira askotan, eta ideietan oinarritutako eztabaida bat ematea nahi genuen, saiatu gara, ba maila altxatzen aurre kanpaina honetan, gaiak erdigunean kokatzen, ez da erreza izan, eta bueno, ba orain kanpainak aukera ematen digu horretarako, ez? Bakoitzak zer duen esateko eta bereziki ba konfrontazio ideologikorako, ez? Eztabaida espazioak zabalduko dira eta horrek gogoa sortzen digu, ba hori behar duelako, ez? Uste dute, ba Osakidetzaz, Etxebizitzaz zer dugun esateko herritarrak ez hori behar du entzun eta aparte ba ekitaldiak ez badira ere guretzako herritarrekin orain arte Euskal Herria Bildura gerturatu direnekin baina geroz eta gehiago ez pertsona anitz eta derri gehiago gerturatzen ari dira gurera beraiekin elkartzeko momentua eta ba ilusio handiarekin ez eta indar handia ematen du ba datozen bi aste hauetan kanpaina goruntz eramateko. Bueno, aipatu duzu nolabait kanpaina hasieratik ere dei egin zen utela, lokatza deitzen zaion horretan aritu baino pixka bat gai konkretuetan, proposamenetan eztabaidatzeko, zuen ustez, bueno, herri honek behar duen regenerazio horretaz mintzatzeko, bueno, agian mitinak edo ekitaldiak beste alderdienak ere entzun ditugu eta ez dira horretarako izaten oso abagun egokiak, atzokoan esaterako Euskal Alderdi Jeltzalearen Azkoitiko mitina entzuterakoan pixka bat egurra banatzeko balio izan zuelako gehiago, agian ondoren etorriko da proposamenetan aurrez aurre hitz egiteko, bueno, izaten diren mai inguru eztabaida ezberdinetan, baina zenolako sentsazioa duzu zentzu horretan? Ba, sentsazioa dut, ondo esaten duzun bezala, eta aurre ikusita genuen bezala, batzuek lokatzetara jotzeko tendentzia izango dutela, ez? Eta norberaz, eta norbere buruaz hitz egitea baino, eta ba, herritarrei eskaini nahi dizkien, konpromiso edo politika konkretuen inguruan hitz egitea baino joko dutela beste batzuen inguruan hitz egitera eta kontua da Euskal Herria Bildun zentratuta gaudela gure buruaz eta gure konpromisoez hitz egitera eta beste guztiek Euskal Herria Bildu hitz egiten dutela hori da sentitzen duguna eta bueno ba benetan pentsatzen dugu ez dela hori herritarren gehiengoak behar duena, begiratzen baldin baditugu eta aztertzen baldin baditugu ere, zeintzuk diren herritarren kezka nagusiak argi eta garbi ikusten da, hemen, ba, konpartitzen direla, ez? Gure oinarrizko eskubideen ingurukoak diren, ba, osasun publikoaren eta Osakidetzaren inguruko kezkak, Etxebizitzari buruzkoak, ba, prezioen gorakadak, eta horrek gure bizitzetan duen eraginaz, hori da, egunerokotasunean herritarrak kezkatzen dituena eta beraz uste dugu horretan zentratzeko garaia dela. Besteak aldendu egiten ditu, alderdikeriak aldendu egiten ditu politika instituzionalak ekar litzaken aukera hori ez. Eta bada momentu bat ere bai, geroz eta herritar gehiagok politikarekiko, ez, nolabaiteko atxikimendu falta sentitzen dutenean,
bueno, erakutsu dezagun tresna badela, beraiekin batera egiteko tresna dela, eta horregatik guk ba beste mailako eztabaida bat ematea proposatzen dugu, eta ez gara ba beraiek beste alderdiek nahi duten marko horretan sartuko. Bueno, baliteke hauteskundea gaur ere egin ala, agian tonua ere zertxo bait igotzea zentzu horretan. Bueno, azken egunetako mitinak eta elkarrezketa ezberdinak entzunda, Euskal Herria Bildu baikor da gertatu daitekenaren inguruan? Bai, bai, oso baikor gara alde batetik dagoeneko bete ditugulako genituen espektatiba batzuk, ez? Dagoeneko oso errotuta dago Euskal jendartean, Euskal Herriaren zati honetako jendartean, aldaketa bat posible dela, eta aldaketak gainera ilusioa sortzen duela jendearengan. Eta hori oso positiboa da, ez? Uste dut dagoeneko bestelako gune batetik aurrera egitea garamatzala. Eta ilusio horrekin eta gogo horrekin eta aukera posiblea daudela sinestarazten duen gerozte herritar gehiagorekin aurrera egiteak, ba eragin oso positiboa du guretzat. Eta tendentziak argiak dira, ikusi ditugu, aipatzen zenuen, ez? Hainbat inkestek diotena, baina inkestetara soilik begiratu gabe, azken hauteskunde guztietan Euskal Herria Bilduren gorazko tendentzia agerikoa izan da, nabarmena izan da bestelako edozein alderdirekin alderatuta, ez? Kontrako norabidea izan bai dute horietako askok, eta gure sentsazioa da hori indartu egingo dela, sendotzen joango dela eta sendotzen dela hemen alternatiba bakarra, egungo egoera iraultzeko alternatiba bakarra Euskal Herria Bildu dela. Eta gainera hori sentitzen dugu esaten dizunez, hasieran galdetzen zenidanean nolako sentsazioak jasotzen ari ginen kanpainan eta ez zer den lehen mitin hauetan egotea, jendea oso gogotsu dago, oso polita da momentu horiek bizitzea. Eta bueno, ederra izango da, apirilaren 22tik aurrera ere etorriko dena. Bai, bai. Bueno, pixka bat nabarmentzen ari dena ere bai, zuen diskurtsotik da, epe motzeko politikak, bai, ikusmira horretatik, haratago joan behar denaren diskurtsoa, pixka bat epe luzeagoa jarriaz, eta naiz eta, bueno, inkeste diote, irabazteko aukera dituela Euskal Herria Bilduk, ematen du PSE eta EAJ-rena egina dagoela, betidanik joan den bezala, baina horri jarri diozue beste adjektibo bat, beharko duela batetik agian, paktometro horretan beste alderdiren baten babesa, eta Euskal Herria Bilduren proiektua zu diozu moduan, ez dela soilik apirilaren 21ekoa, aurrera begira ere, azten jarraituko duena, eta ben baino gehiagotan ziurtzaten ematen duzue garai iritsiko dela agintzeko. Bai, zalantzari gabe, argi daukagun kontu bat, izango da, zenbakiak gora bera, datozen lau urteetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoako gehiengoa eta legebiltzarra horren reflejoa izango da, gehiengoa izango dela nabarmenki abertzalea, gehiengo absolutuz, eta gehiengoa izango dela ezkertiarra, eta horri begirako politikak egin behar direla. Eta ezinezkoa dela orain arteko formuletan horri ekitea edo horri heltzea. Orain arteko alderdien arteko paktuek kromo trukaketa bat suposatu dute eta adostasun eta bereziki desadostasunen paktu bat ez zuena aurrera egiten usten, ez gure herriaren soberanotasunari begirako politiketan, ez da politika ezkertiarretan ere. Eta beraz uste dugu, badela, apirilaren 22tik aurrera zabaltzen den momentu berri bat, non bestelako erlazio politiko sozial batzuk eraikitzeko momentua izango den. Gehiengo horiei erantzuteko, eta betiko, eta orain arteko formula horiek ez dutela balioko. Beraz, gobernantza kooperatiboa da planteatzen duguna, argi ikusten dugulako, bakarrik ezin dugula, eta ja ez solik alderdi konkretu batzuen artean bakarrik, jendartea martxan aktibatu behar dugu ditugun erronkei begira, eta hor uste dugu Euskal Herria Bilduk, esaten genuen bezala, zenbaki ez gain, atzetik baduela ibilbide bat, egiteko modu bat, momentu honetan ditugun erronkei, bai
begirada bat eskaintzeko, baina baita ere aurre egiteko politika konpartitu bat egiteko modu bat eskaintzen duela Euskal Herria Bilduk. Eta zalantzarik ez dugu, ba, pres gaudela, ez, abagune berri batean kokatzeko herriaren zati hau, eta aukera leioa benetan zabalik dagoela horretara. Bueno, non ikusiko zaitu gaur edo zein da zuen agenda? Gaurkoan ondin nora ibiliko zara? Igandea da, baina gaur, bueno, hauteskundetan ez dago jaiegunik, ez? Ez dago jaiegunik, eta gaur justu nire kasuan Lekitxon egongo naiz, Arkaitz Rodriguezekin batera, eta hemengo ba, komunitatearekin, eta alkateari ere ba, babesa eskaintzen, edo, bueno, hemen ibiliko gara, aldugunak, esaten izan bezala ere bai, ezakit hemen atletiken ospakizunaren bestondoa noraino luzatuko den, baina bueno, espero dugu hemen Leharti bai inguruko kidegoare bai gerturatzea, plazan egongo gara, eta bueno, ba, eguerdi partean momentu polita dare bai ospakizunarekin jarraitu, eta esaten genuen bezala ilusien txampa honetan ere bai, ba, hauteskunde kanpaina hau kokatzeko, eta gure kideak ere, ba, handik hemendik ibiliko dira, gaurkoan Peio Txandiano eta Eva Blanco izgongo dira Amurrion, bueno, Gipuzkoan ere ez gara gelditzen, bi aste frenetiko izango dira, herri-zerri, ez dugulako ere inorratzen utzen, hemen eskualde eta toki askotan asko dugu jokoan, Bizkaian asko dugu jokoan, eta hortzi biliko gara, indartxu. Bai, Atxe Bilduko kanpaina pozera male, Oihana Etxebarrieta. Eskerrik asko gaur gurean izateagatik. Mil esker zuei, ondo izan.